Aurrera saiaz eta Irurtzun taldeek emozioz betetako 6. berria pilota txapelketako finala jokatu zuten larunbatean Hernanin. Aurrera saiaz Bidegoaingo taldea nagusitu zen kadetetako eta nagusietako partidak irabazita. Jende asko batu zen Armaietan eta partida politak ikusi zituzten. Kadeteen partida izan zen lehiatuena. Labaka eta Ratibel Gipuzkoarrak ziren favorito, baina Idoate eta Beraza nafarrek ez zizkieten gauzak erraz jarri. Bukaera uste baino estuagoa izan zen, baina aurrera saiazeko bikoteak hobeto eutsi zion nekeari. Azkenean, 19 utzi zituzten nafarrak. Irurtzunek gazteen partidan berdindu egin zuen kanporaketa. Hasiera orekatua izan zen, baina hortik aurrera sendo aritu ziren Ansotegi eta Zabaleta irurtzundarrak, eta ongi aprobetxatu zituzten Apesetxea eta Zinkunegi Gipuzkoarren hutsak. 22-11 nafarrak garaile eta finala artean erabakitzeke. Nagusien mailan aurrera saiazeko bikotea izan zen gogorren aritu zena. Galarraga Jaun eta Jabe aritu zen atzean eta Renovables ondo aurrean tantoak bukatzerakoan. Oio eta Etxeberria irurtzundarrak ondo aritu ziren defentsan, baina ez zen nahikoa izan. Gipuzkoarrek tanto politak egin zituzten azken hau esaterako. Aurrera saiaz txapeldun orde izan zen 2004an eta orduz geroztik beti ibili da finalaren bueltan. Larun batean lortu zuen hainbeste desiratutako txapela. Gustoa ez, hasieran betiko izatean nerviok eta izateie, baina partioen nahiko ondo hasi deu, eneko Galarra ere oso ondo haitu eta nik nahiko ondo landu jotela irutzei da pozik. Finala beti zaiek izateie, baina esperantzak bagen ezken, da gu bagenekin ondo jokatu ezkio, posibilidade guiko nitulo eta hola izan da. Pena ez diola jazen finala, baina bueno. Ongi jolastu dau, gu baino gehi izan dieta, aldin jau, ez? Dio benen artien gelditu bat, ez da gutxi, ez? Ne ustez partidu gaztiakin eta nahiko ongi jolastiakin, egin jau gutxi nahez, ez? Bastante ondo, hasiera nervioso baino geho nahiko ondo bai. Besteke juvenietan bazekien oso zaiezuela eta orduan azkeneko partidu izan da, bai. Nahiko dudatan ibiligea eta bai kostata bintzat irazi dugu. Luis Galarraga aurrera saiazeko entrenatzaileak nagusien mailan egindako lana azpimarratu zuen. Nahi zatek gaur behintzat, lauretan garbi ikusi eneko Galarragako gatu da partidua konfliktua, atza, hori garbi zen. Beste hona, baina alare, Renovables garrez ikusi tanto bukatzen behintzat, ezin bukatzen guztua. Nahi zin, baina betik jahondek, eskun ez zaiola pelota ondo sartzen, da disgusto jahonde pelotak.